ikatiak deiketan dian horrek, labiarrez ikasi beharrian, eta ziren kosten izakun, da nire uste dut, baina egiz esan, eskolian aldetik erantzun oso oso ona izan zela, nik hori bizipen hori datu dintzat. Eta gure aldetik, gure alde ginen geben, eta egokitzapen baten ondoren, uste nahiko bizkor, egiz esan, harreman oso ona lortu zela eskoliakin. Egoin ikusi dula, tarte honetan, eskolan jorratu ginen jaue, era hortaraz ikasi daue lana egiten, eta oingo aldi honetan izan da, benetan, samurra ez da, samurra egokitu gara lana egiteko era horri. Irakaslegua oso prest, ez da, eta oso gertu, erosein zalantza argiketako, erosein momentutan, eta horrek lagun dikin dago.